que se note que estamos organizados. A ver, Dano. Escuadra bat, escuadra bat. Naire doa arribatzea, Anita eta Carmen. Berneo Ortega Jarron elkarteko kide guzti-guztienak eta kasino gaztetxoetan momentu honetan guzti-guztien partetik baina Berneoko jende guztien partetik eta egiten duzuten guztia sekula hobetetik egoko ez dalako baina rekonozimento hori eman edulako bio marizune baina haik eta erosunak eman egiten izkizugu eta gauzatze hori eta beste zanon txamak egon Lo mejor que podemos hacer es dejar la bala y que siga la fiesta. Disfrutar,